Hemen daukogu Alpina frantzesak, 100 ounce. Azkenien esnie bida, da honek azpe hori baino dezentez dauen mota hori, da 10 lebetan egon ezara batxean. Egon ginen arrasapilo bat begituten eta azkenien guk pentsau gendun Alpinak ipintie zer gogorra hauez direlako txat. Beti haukin dugu zauntzak eta baso bardinien daukogu zauntzak eta beti jute ginen batia hauntzak ikusten eta bata bestieri laguntan da beti biligara batia bai. Horita dela, gustatzen atxunetik bizitie. Azkenien fabrikan ebili ginen biek, esala baitala 40 urteko fabrikako biarra. Dozi momentutan kanpora zoaz, egon fabrik izan daure, egintzen du eztekit nungo herri-betera. Ezkin ikusten seguridaderik eta esan ginen, ointxe da momentu, ointxe ez pogu iten, ez pogu. Seguridaderik ez dago inun bez, jaketa ez dagoen seguridaderik inun bez, zikeran guztukoen aitia. Traba danak. Emoten ginen pasu bakotxeko beste bihatxe da emoten ginen. Uretik hasite, argie, dana. Udaletxie, danien. Gazinue, danien trabak. Egon gara, esiteko puntuen egon gara igual, legoto postit. Bai, lozagarri da, egitera laguntzak dauzela, kasi gebeto zenduko baleuki estrabak eta laguntzak... Nik petxetat azkenien Artxauzkue aguri, produktore txikiek, Artxauzkue, zingo baginen García Bakero loango enpresan dibeten moduko estekizen be sekretari dekoz, estekizen bete hau eroteko papelak iteko, hau estekizen. Eta gero, ez dakit, ez da bakarrik guk dauko guzen trabak. Azkenien denda txikilek desagertuten doiez, azkenien geldituko diez bakarrik superfizia hondizek eta haurek ipiriko eskue presilue da hor arrisku handi betau. Ez da bakarrik Santo Tomasetan abitu zelango perile indogun. Ez, igual urtien zier edo egunerokotasunien dendak apur behiagonik bidiez, sistema guztien. Petxetat paso behorila, hilebete horrengo enpresa batekon batean. Ikusteko, zelan gabizen, agundu edo, ez tegit. Nik ez hori, bakinik. Gaztai bat, errez jateko gaztai bat eta gaztai fin bat, publiko guztizentzako gaztai bat. Hori gure gaindu. Zapori da oso gozue dauko, testurie bai, egitezan, ez da guri edalako, baina oso gozo dago. Eta jentie behintzet hori izaten da. Ditugu mota bi, ditugu freskue, segiduen zuantxagune, azte beteko kaduzia da ekona, hori bajo pedido ditugu, da gero ondue. Produktu batxotara ikusten mugu handoa bizila eta apro goza diferente batxuk iterria. Meko dendatan, arratiko dendatan, denda askotan gauz. Zeanin Lolileirenien gauz, Areatzan Alipros eta denda barri, Igorren Zazpiaizetara da Fernandonien, Rekalden Karnizerizen, eta Dimen Zuazonien. Azkenien, baten batek gaztai erosten dauenien eta atzera bebueltetan danien esaten oso gozo dauela da horrek asko animetan dau. Da gero zure airera sabiz hemen, biarrak iten, gaur hau, biler beste gauza diferente bat, ez dakit, ikusten dozu gauzi aurrerantza doiela, ez dakit, fabrikako guztiz kontrakue da. Azkenien guk iten ginen fabrikan behar, eta gero etxan iten ginen behar hau. Behar hau itea bertatik bizitea polite da.